Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Jaione Eugi etorriko da gure platora. Bera, Nafarroako pobreziaren eta gizarte bazterketaren aurkako sareko kidea da. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1949ko urriaren 4ean, Patxi López, Eusko Jaurlaritzako 6. lehendakaria jaio zen. Gainera, 1971an Mikel Márquez, euskal abeslaria jaio zen. Bestalde, 10 urte beranduago, 81. urtean, Joseba Usabiaga, gipuzkoar aktorea jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez baina 2004an, Martin Ugalde, gipuzkoar kazetaria, euskal idazlea eta politikaria hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon, gaur urriaren 4 astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Sustrai Erakuntza Fundazio Poligono berriztagarri handien aurkako jardunaldi eta konzentrazioetan parte hartzera dei egiten du. Nafarroak eta Aragoik bere ahalmen logistikoa aldarrikatzen dute Atlantikoko korridorearen trenbide garapenaren erreklamazioan. Santos Konsellaria eta Mozambikeko enbaixadorea Iruñan elkartu dira. Iruñeko udalak harrera egin dio adinekoen udal kontseiluari adinekoen nazioarteko eguneren karietara. Iruñeko udalak hiri artea bultzatuko du etorkizuneko Iruña irudikatzen duen horma irudi handi baten bidez Ipar Etxabakoitzen. Zermik bakearen bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusia saritu du erakusketa eta ekitaldi kulturalen programatik. Ene Nafarroak asteburuan bere 7. biltzarra egin zuen artikan bertan izendatu dira Fermin Gorraiz eta Patxiku Irisarri Ene Nafarroko lehendakari eta idazkari urren ez urren. Hezkuntza sailak administrazio prozedurari ekin dio lehen hezkuntzako 2 ikastetxetako itunetan genero bereizketarik ez egiteko baldintzak ez dela bete zehazteko. Ollo Konsellariak nabarmendu du helduetan euskara ikastea lehentasun bat dela hizkuntza horren 2. plan estrategikoan. Euskal Herriko dantzari eguna ospatu da asteburuan Elizondon. Euskal Herri osotik etorritako 100 dantzari parte hartu dute jaialdian. DNA programak amaiera eman dio 2021ko edizioari dantza garaikidea lurraldera hurbiltzearen garrantzia azpimarratuz. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Ostegunean, Kaina Kairen kontzertua izanen da Barainaingo kulturagunean arratsaldeko 8etan musutruk. Ostiralean gainera, arratsaldeko 6etan eta Barainaingo kulturetxean Zirika zirkusek hemendikara ikuskizuna eskainiko du doain. Horretaz gain, ostiralean ere, baina 7etan eta zentralen Zetaken kontzertua izanen da. Larunbatera pasaz, arratsaldeko 5etan geltokin ipuin kontalaria izanen da. Eta bukatzeko, larunbateko arratsaldeko 8etan Agoan taldeak kontzertua joko du Antsoaingo antzokian. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. 600 Espainiarren eta 35 nazioarteko liderren negozio opakoak argitaratu direla dio titularrak. Horretaz gain, Casadok enpresak eta zerbitzuak birzentralizatzeko eta privatizatzeko mehatxua egin duela ere azpimarratzen du azalak. Argazkiaren bidez, azken arrasmoak biltzen dabiltzela irudikatzen du. Gai aldatuz, N121ko etorkizuneko 2+1 aritzen da. Bestalde, Guardia Zibilari Patxi Zamora kasua oztopatzeagatik arreta deitu diotela jakinarazten du Notiziasek. Gainera, kono nagusiak zeditu ondoren, La Palman dagoen labaren emaria handitu egin dela aipatzen du. Eta bukatzeko, Puigdemontek Sardinian deklaratzen duela nabarmentzen du, estraditatzeko posible baterako. Diario de Navarrara pasako gara. Titularak dioenez, istripuz Nafarroan izandako erorketek zirkulazio istripuek adina heriotza eragin zituzten 2020an. Argazkiaren bidez, Patxaranak merkatua berreskuratu nahi duela nabarmentzen du. Bestalde, Zabaltzak tximi defendatu duela azpimarratzen du azal honek.
Horretaz gain, Mendabiako borroka batean armazuriz zauritutako 2 pertsona izan direla aipatzen du. Eta azkenik, COVID-a Nafarroako bajen 120% atzean izan dela jakinarazten du. Gararekin jarraituko dugu. Fiskaltzari Bilboko arte ederrak handitzeko lanak gelditzeko eskatu diotela nabarmentzen du gaurko titularrak. Argazkian, Sonny Colbrelli italiarrak Paris-Roubaix epikoa irabazi duela erakusten du. Eta amaitzeko, estatu buruak eta gobernu buruak paradisu fiskaletan kokatzen dituztela jakinarazten du egunkari honek. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Presen Zubillagaren deklarazioak jasotzen ditu. Esanez, ezin dugula trantsizio ekologikoa multinazionalen esku utzi. Horretaz gain, Iñaki Abad gaur erabat aske geratuko dela jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, Nafarroako bertsolari txapelketako lehen final laurdenean, Eneko Fernandez nagusitu dela nabarmentzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, astelena, eguraldia lasaiagoa izango da, eta arratsaldean giro eguzkitsua nagusituko da. Hala ere, oraindik goizean euria egin dezake, bereziki kantauri isurialdeko ekialdean. Gainerako lekuetan, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira, baina orduek aurrera egin ahala hodeiak gutxitu izango dira, eta arratsaldean giro eguzkitsua nagusituko da. Goizean, hego-mendebaleko haizea ibiliko da, eguerditik aurrera iparraldetik finkatuz. Temperatura maksimoak 18-20 gradu ingurukoak izango dira. Eta bihar, asteartean, eguraldia goibela izango da eta euria egingo du. Hodeiak ugariak izango dira ia egun osoan eta euria utziko dute, bereziki kantauri isurialdean eta egunaren bigarren partean. Hala eta guztiz ere, euria ez da oso ugaria izango. Egunaren hasieran hego osagaiko haizea ibiliko da, baina goizean ipar-mendebaldera egingo du, zakarrago kostaldean. Temperatura minimoek gora egingo dute, baina maksimoak freskoagoak izango dira. Orain Jaione Ugi etorri da gure platora, bera Nafarroako pobreziaren eta gizarte bazterketaren aurkako sareko kidea da. Kaixo Jaione. Kaixo egunon. Zer moduz? Bueno, nahiko lanpetutak urria zidelako ja da, eta kontatuko dizuegu zenbat jarduera antolatu ditugun saretik. Baiz, zuek ez, urri osoan zehar egiten duzue pobreziaren aurkako hilabetea, ez? Bai. Pasaren, 4 urte eramaten ditugu hau antolatzen da urria pobreziaren aurkako hilabetea, eta honen barne sartzen ditugu jarduera ezberdinak, batzuk jarduerak, eta beste batzuk pixka bat herritarrei zuzendutako beste ekitaldi batzuk. Eta zergatik egiten duzu hau, zein da honen helburua? Gehien bat, hausnarketa bat egiteko pobreziaren inguruan, ez? Batzutan uste dugu pobrezia beste leku batean gertatzen den zerbait dela, ez? Eta ez gara ohartzen, agian gure bizilagunek baita ere jasaten ari dutela, ez? Zaurgarritasun egoera batzuk. Eta orduan, pixka bat hausnarketa egiteko eta zer egin dezakegu, ez? Honi buruz. Orduan, Nafarroan pobrezia egoeran dagoen jendea guk uste duguna baino gehiago da? Ni uste dut baietz, ez? Agian bakarrik ikusten da kalean diren pertsonak, ez? Edo horretan pentsatzen dugu, baina batzutan baita da hori esaten nuen, ez? Agian zure bizilagunak ezin du kalefakzioa piztu, zen oso garestia delako, hori ere pobrezia egoera bat da, edo adibidez pandemia egoeran haur asko ezin izan dute ordenagailu bat eta internet ikasketekin jarraitzeko, ez? Hori ere baita ere zaurgarritasun egoera bat da.
Eta hori nola identifikatu dezakegu edo nola ez, konpondu edo hobetu daiteke egoera hori? Bai, bueno, horretan lantzen ari gara, ez daukagu formula magikorik, baina, basarean 33 entitate, giza entitate lan egiten dute, eta, lan egiten ditugu, gauza askorekin, ez dakit, bizitzarekin, lanarekin, hezkuntzarekin baita ere, ez? Oso zabala denez, ez dago bakarrik erantzun finko bat, ez? Nahiko saiak, nahiko konplexua da, ez? Eta horretan lantzen ari gara. Orduan, ez? Pertsona bakoitzaren kasuak aztertzen dituzue, ea ze behar dituen. Hori da, eta batzutan, enplegu zailtasunak dituen pertsona bat, baita ere batzuetan bizitza arazoak izango ditu, edo batzutan ez, hori esaten duzunez, pertsona bakoitzaren egoera oso ezberdina izan daiteke. Eta, aipatu duzu ez, pandemia egoera hau, honek okertu du pobrezia Nafarroan eta gizarte bazterketa. Bai, guk ohartu garenez, ez dira zaurgarritasun edo pobrezia egoera askoz gehiago areagotu, zeren, izan dira laguntzak, baina bai, nabaritu egin dugunez, egoera horiek larriagotu egin dira. Lehenagotik hori ziren? Bai, hori da. Adibidez, etxebizitza bat alokatzen zuten familia batek, beste familia batekin agian bizitzen zen etxe berean, baina, pandemia egoeran oso txikia denez, gainera, guk gure etxean egon gara babestutak, baina agian beste batzuekin konpartitzen baduzu zure etxe bizitza edo zure logela baita ere, egoera horiek askoz larriagotu egin dira. Eta agian pandemia egoera honekin ere ez gara beste eta zahaztu, eta bakoitzak bere buruari begiratu dio. Ez dakit, nik ezin dut ikusi hori zen, guk honetan lan egiten dugu, bai, uste dut, pertsona batzuk, bere egoeraz, ez dakit, bere egoeran, ikusi egin dut bere egoera, baina uste dut baita ere askok begiratu egin dugula kanpora, ez? Nola dauden kalean bizi diren pertsonak, adibidez, edo pertsona helduagoak. Bai, bakoitzak bere... Eta, hilabete osoan zehar ez, jarduerak eginen dituzue? Hori da. Eta zer izango da? Aste honetan hasiko gara, 7an, Tuterara jaitziko gara, gure argazki erakusketa begirada ezberdin batekin. Eta, han bisita gidatu bat egingo dugu, baina, erakusketa 7tik 26ra egongo da Tuterako Uneden, eta, gonbidatzen zatuztegu guztiei, oso argazki politak dira, Unai Beroiz egindako erretatuak dira, pobrezia edo zaurgarritasun egoerari buruzko argazkiak, eta, deitu dugu begirada ezberdin bat, zeren eta uste dugu argazki eta pertsona hauek ezagutuz gero, zure begirada aldatuko egingo dela egoera hauei buruz. Oso interesgarria. Oso polita, guk oso pozik gaude. Erakusketa horrekin. Eta gero, hurrengo astean, dago... Denetariko gauza asko batera. Bai, gauza asko egingo ditugu. 14an hasiko gara arratsaldean, plazaran, 6:30. Eta, hitzaldi bat antolatu dugu, etxe bizitzari buruzko arazoak hitz egiteko, gehien bat, alokairu bizitzaren erregulazioari buruzko hitzaldi bat izango da. Non gonbidatu dugu Sindikat de Llogaters de Catalunya, zeren beraiek bultzatu egin dute legedia Bartzelonan, eta nahiko garrantzitsua dela uste dugu, lege hau bultzatzea, eta baita ere han gonbidatu egin ditugu herritarrei pixka bat beren egoera azaltzeko, eta zein mugimendu egiten ari diren Nafarroatik baita ere. Eta gero, hurrengo goizean, 15an, ospatuko dugu 21. Sarearen jardunaldiak. 21 urte zari duzarete. 21 urte, bai, jardunaldi asko izan dira. Eta gauza askotaz hitz egin dugu. Honetan, hitz egingo dugu nola legedia
gizarteratze prozesu horietan izan daitekeen nola alda dezakeen, ez? Eta alderantziz, baita ere nola arazo bat azaltzen denean, nola igo dezakegu hori legedia bihurtzeko. Ez pixka bat hori buruz. Lagundu edo oztopatu dezaketen. Bai, hori da, batzutan nola desberdintasunak sortzen dira legediarekin edo nora borrokatu legediaren bitartez desberdintasunen hauen aurka, ez? Pixka bat hori emango diogu bira. Eta gero ja, larun batean, joango gara geltokira, Iruñako autobus geltoki zaharra, ematen nion bira. Hor goizean egongo gara giza erakundeen entitateen plataformarekin, erakusketa batekin. Aurten ez dugu manifa egingo, ja dira urte asko halakoak egiten, eta bira bat eman diogu baita ere, eta han egongo gara pobreziari buruzko hausnarketa baten bitartez egin diren obra. Entitate ezberdinak hausnarketa hori egin dute, eta ara eramango dute, ez dakit, nik ez dakit zer izango, sorpresa bat izango da guztiontzat, bakoitzak eramango du, ez dakit, mural bat, argazki bat, edo ez dakit. Hausnarketa horren ondorioz? Bai, hori. Eta hori geltokin egongo da goizean, ez? Hori egongo da goizean, eta hurrengo astean geltokin geratuko da zenbait obra, ez guztiak, nahiko zabala izango da, baina Mentzuk batzuk. Pasatzen bazarete, han egongo dira. Eta, ja gero, urriaren 25ean... Azken aste horretan? Azken aste horretan, gauza asko dira. Joango gara Peraltara, landa pobreziari buruz hitz egiteko. Zeren, uste dugu, nabarmena da, pobrezia handiagoa dela landa eremutan, herriberan, baita ere Lizarrako aldeako herribera horretan, oso zabalagoa da pobrezia egoera, eta hori buruz hausnarketa egiteko jardunaldi bat antolatu dugu. Hori izango da arratsaldean, 4:00 gauza asko direnez, bestela gero kontsultatu daiteke. Bai, hori da. Eta gero ja bukatu egingo dugu 30ean, larun bat goizean, baita ere, plazaran, poetry slam batekin. Pamplona poetry slamen esku egingo dugu errezitaldi hau, eta han parte hartzera gonbidatzen zaituztegu, baina parte hartzera, zue poesiaekin irakurtzera gonbidatzen zaituztegu, 12 pertsona egongo dira, eta baita ere pertsonek joan aldaitezke poesia hau entzutera. Gure ideia zein da, poesia hauek gaiek berezia dute, ez? Desberdintasunen aurkako poesia egitea, ez? Nahi duzunari buruz, ez dakit, errasismoa edo matxismoaren aurka edo pobreziaren aurka, baina ez dakit, gai sozialei buruzkoa. Eta uste dugu oso polita izango dela. Eta izango dut, guzti hau doan izango da, zabalik egongo da, nahi duena joan daiteke, baina izena eman behar da gure webgunean informazio guztia dago, eta baita ere linkak zure izena sartzeko, eta ez da bakarrik pandemiaren gatik, baina baita ere pandemia dela eta oraindik aforoak daude, orduan pixka bat kontrolatzeko. Gaur egun ez guztia doa. Hori da. Horrela. Eta gure webgunea da redpobreza.org. Erresa.
oso erraza. Eta, bueno, zenbait jarduera mundu guztiarentzat dira, ez? Baina adibidez jardunaldiak bai daude zuzenduago ez dakit publiko konkretu batera. Bai, zeren, bueno, nahiko zehatzak direlako, bai. Ez, gehien bat, gai sozialetan diren pertsonentzako, eta agian legediari buruzko interesa daukaten pertsonei buruz. Pizka teknikoagoak dira, baina bai, gonbidatzen dugu, interesatu da zaude, irekia da, bale? Baina bai, goizean izango dira horregatik baita ere, ez dakit, zuzenduta daude pertsona konkretu hau bai. Eta, bueno, esan duzu ere, 21. urtea dela, ez, antolatzen dituzela jardunaldiak. Bai. Nolakoa izan da urte hauetako ibilbidea, somatu duzue aldaketa? Bueno, ez dakit, nik orain dela 3 urte hasi nintzen hemen lanean, baina, bai, lehen egiten ziren jardunaldiak askoz teknikoagoak ziren. Asko zuzenduagoak ziren entitateei, ez dakit, nola lan egin honekin edo nola... Eta hau, orain lan egiten dugu, baina beste momentu batzuetan. Eta jardunalde hauekin zabaldu egin nahi dugu pixka bat, eta hausnarketa zabalagoa egin, ez adibidez, legediari buruzko hausnarketa hau ez da egin Nafarroan. Orduan oso interesgarria dela ikusten dugu, nola legediarekin alda ditzakegu gauzak. Orduan, arazo bat badago legedi batekin, horrekin landu behar dugu, baita ere. Eta zer espero duzue, hilabete hau eta gero, edo zertarako espero duzue balio izateak jarduera guzti hauek? Bueno, alde batetik gure hausnarketa zabalagoa egiteko, ikasteko, guk ere ikasiko egingo dugu, nirekin sarea, entitate guztiak ikasi egingo dugu, baita ere hausnarketa hori ez dakit bakarrik herritarrei botatzeko, edo pixka bat zabaltzeko haiei, baita ere administrazioko pertsonei zabaltzeko, eta guztion artean pobreziaren borroka indartsuagoa egiteko. Eta norbanakoak zer egin dezake, pobreziaren aurka borrokatzeko? Nire ustez, lehendabizikoa hausnarketa hori egin. Zergatik gertatzen da hau, eta ze paper daukadan nik honetan. Zer egin dezake? Ez dakit, agian da zerbait bultzatzea, zure auzoan parte hartzea beste entitate edo mugimenduekin, adibidez, edo agian zure bizilagunari galdetu. Ongi zaude, arazoren bat daukazu, ez dakit, gauza simpleak egin dezakegu. Konturatu behar gara, ez? Bai, horretaz, bai. Edo eske batzutan, ez dakit, agian zure lankidea, ez dakit, arazoak ditu, eta zuk ez zara hartzen edo ez duzu galdetu nahi, ez? Agian ez duzu sartu nahi, ez? Hori da, agian mugimendu txiki batekin lagundu ditzazkezu pertsona asko. Bueno, eta hau guztia urrian, eta gero imaginatzen dut oraindik ere lan asko izango duzuela datozen hilabetetarako. Bai, hurrengoa da, bagaude urrian baita ere beste gauza askorekin, zeren baditugu proiektu asko martxan, baina gaude atope. Baina saroan egingo dugu prentsa aurreko bat, pobreziaren buruzko datuak azaltzeko, eta komunikabidei baita ere gonbidatuko zaituztegu horretara. Eta zer espero duzue, datuak okerragoak izango dira, antzeko? Bai, uste dugu pixka bat areagotu dela, pobrezia, baina gehien bat hori ez, pobrezia larreagoa dela, kasu batzuetan. Hori uste dugu, zeren pixka datuak ikusi egin ditugu, baina oraindik ez ditugu aztertu, hori da. Bueno, ikusi beharko dugu zer gertatzen den, ez? Bai, a ber. Bueno, ez dakitez, bukatzeko zerbait gehiago gehitu nahiko zenukeen, ala bestela ez, mezurekin bukatuko zenukeen. Hori, gonbidatu pertsona guztiei hurbiltzera, parte hartzera eta hurbiltzera, eta ez dakit, ez bakarrik guk egiten ditugun gauzei buruz, Iruñean egiten diren gai sozialei buruzko jardunaldi asko daude, eta hurbildu pixka bat ezagutu eta irekiak egon beste
beste egoerei buruz hitz egitera, eta pixkat begira da hori aldatzera, ez? Estereotipoak alde batera ustera eta besteekin hitz egitera. Mila esker. Mila esker. Jaion etortzeagatik eta ongi joan dadila guztia. Bale, mila esker. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Antxoainen arte eszenikoetara, interpretaziora eta sorkuntza kolektibora hurbiltzeko, Nafarroako antzoki sareak zenbait tailer antolatu ditu 12 eta 16 urte bitarteko gazteentzat. Ahozko eta gorputzeko adierazpena, interpretazio teknikak, improvisazioa eta abar. Euskarazko taldea ostegunetan elkartuko da arratsaldeko 5:00 7:00 eta lehenengo saioa azaroaren 4 izanen da. Tailerrak arrobin burutuko dira eta izen-emateak urriaren 15 arte egin daitezke. Antxoaingo kultura alorreko helbide elektronikoaren bidez egin beharko dira. Eta horretaz gain, pasaden ostiraletik Antxoaingo gizarte-etxeak berriz ere ateak ireki ditu. Zabalik egonen da astelehenetik larunbatera arratsaldeko 4:30 9:00. Arangurenen gaur nola indartu immunitate sistema elikaduraren bidez tailerra izanen da doainik Ibarreko kulturetxean aldez aurreko erreserbarekin. 6:30 8:00 burutuko da eta izena emateko telefonoz deitu beharko da. Tailerraren helburua immunitate sistemaren funtzionamendua eta sistema hori zaintzen laguntzen duten elikagaiak ezagutzea izanen da, baita sukaldean nola erabiltzen aldiren ere. Gainera, erakustaldi praktikoa ere eskainiko da. Bihar aldiz, Araneko oinezkoentzako eta bizikletentzako bideen sarearen egokitze jasangarriaren harira, proposamenen entzute eta jasotzea eginen da Mutilloako kulturetxean arratsaldeko 6:30 8:30. Asteazkenean gauza bera eginen dute Arangurengo kontzeju etxean eta urriaren 19 udaletxeko erabilera anitzeko gelan jasotako informazioaren kontrastea eginen dute. Asteazkenean aldiz, 6etan eta Aranguren Ibarreko kulturetxean Xabi Flamarike ipuin kontalaria arituko da Flobin aitaren maletarekin saioa eskaintzen euskaraz eta musutruk. Ostiralean, bestalde, Txakurraren aisialdirako guneak tailerra izanen da 6etan doain aldez aurreko erreserbarekin. Gune horiei etekin handiagoa ateratzea izanen da helburua. Trikimailuak, jokoak, jarduerak eta bestelakoak ikasiz, eta desiragarriak ez diren jokabideak zuzentzeko tresnak jasoz. Larunbatean, neguko baratza ekologikoa nola prestatu tailerra egongo da goizeko 11etan aldez aurreko erreserbarekin ere. Izen emateko azken eguna gaur izango da telefono bitartez. Eta aste honekin amaitzeko, igandean, ilargiaren atzean antzerkia izanen da, arratsaldeko 5etan gaztelaniaz eta 6:30 euskaraz. Eta sarrerek 6 euroko prezioa izanen dute. Udalak beste bultzada bat ematen dio hiri arteari Iruñeko kaleetan. Hori da Carlos Almagro Javier Murillorekin batera egun hauetan ipar etxabakoitzen margotzen ari den horma irudi handiaren xedea. Eta buru emanen diona Nafarroako komikiaren 12. azokari. Horma irudiak Iruña futurista eta apokaliptiko bat aurkezten du, non hiriko elementu bereizgarriak bir sortzen baitiren komikitik hurbil dagoen estiloaren bidez. Ziudadela espazio ontzi bihurtzen da eta Casa Sanzenako leihoaren iturri ezagunak neurri ikaragarriak hartzen ditu. Horma irudian egiten ari den proiektua Iruñeko udalak iazko 2. seihilekoan deialdi publiko baten bitartez egin zuen hiri artisten erregistroaren barruan dago. 45 proposamen jaso ziren, batzuk artista individualenak eta beste batzuk kolektiboek sortuak. Eta horietatik 18 emakumeek sustatu zituzten. Espazio horretarako proiektu zehatz hori Iruñeko udaleko arte plastikoetako teknikariak eta Nafarroako komikiaren azokako 2 zuzendariek aukeratu zuten. Aurten azoka irailaren 3tik urriaren 3 bitarte eginda eta 14 erakusketa aurkezten ari dira Iruñean eta Lizarran.
eta baita jarduera programa zabala ere, hitzaldi, lantegi, argitalpen, proiekzio eta kontzertuekin. Tizak antolatu du, komikia sustatzeko elkarteak. Gauzatuko diren proiektuak hautatzeko orduan, kontuan hartzen da proiektuaren kalitatea eta ura hiri kontserbazioko alorrak proposatutako espaziora egokitzen den. Erregistroan egon nahi dutenek iruñakulturada.es webgunera jo dezakete. Besteak beste, honako baldintza hauek bete behar dituzte. 18 urtetik gorakoa izatea eta Nafarroan jaio izana edo bertan bizitzea. Eta gai aldatuz, udalak harrera egin zien adinekoen udal kontseiluari adinekoen nazioarteko egunaren karietara. Ekitaldian izan ziren udalaren organo aholkuen maile horretako bileretan parte hartzen duten 10 elkarte baino gehiagoko ordezkariak. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Orain, gaurko saioarekin bukatzeko, Zetaken bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Liburuxka zahar bat besaulkian aitonak eskuz idatzia gorde zituen bizipenak hilezko kaligrafia bilobak emandako besarkada 2007an amonak esandako maitasun hitzak azken arnasaietan betirako dira. Sutondoko kantuak elkarrekin minutuak bakardadearen onenean zizelkatua azken abendua momenturik utxalenak markatuz oroimen idatzian txikitako lagunaren mezua urtea betetzean 2008ko egu berria etxekoen abegia betirako dira. Sutondoko kantuak elkarrekin minutuak gaur egun sentia iluna barantza zeruan euria eta enararen dantza betirako dira. Sutondoko kantuak elkarrekin minutuak gaur egun sentia iluna barantza zeruan euria eta enararen dantza. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.